Bizimodua etxaldean. Udaberria etxaldean. Leku ezkutu batean, Elorrio izeneko herri baten ondoan, Aitor bizi da Arantza emaztearekin eta Anton eta Pello semeekin. Neguaren ostean, udaberria dator. Urteko urtaroetako bata udaberria. Hemen, gu bizi garen lekuan, urtaroak 4 dira. Udaberria, uda, udazkena, eta negua, eta dena berriz ere hasten da. Orain, egunak luzeagoak dira, eta eguzki ordu gehiago daude. Ez da arropa asko jantzi behar etxetik irteteko. Loreak alde guztietatik irteten hasten dira, eta animalia askok kumeak izaten dituzte. Aitor, landa inguruan bizi da, eta animalia asko ditu bere etxaldean. Batez ere, behi asko. Batzuk bere lagunak dira. Batzuei izena ere jarri die. Zaindu egin behar dira, jaten eman behar zaie, garbitu egin behar dira. Eta albaitariak, animalien medikuak, aztertu egin behar ditu, gaixotu ez daitezen. Albaitariak egiaztatzen du behiak ernariote dauden. Badirudi baietz. Aurten zenbait txal jaioko dira. Bai, zenbat dekorakue? 5 hilabete, 6 hilabete bai, 6 hilabetekue? Zonagaz, 6 hilabete eta erdi doa. Behiak eta zezenak, behien arrak alegia, oso animalia indartsuak dira, eta kontu zibili behar da, minik egin ez diezazuten. Zezena arduratzen da behiak zaintzeaz, eta bera da txalen aita. Txalak behien kumeak dira. Zezenak ez du konfiantzarik izaten ezagutzen ez duen jendearekin. Orain, udaberrian, txalak jaiotzen hasi dira. Batzuetan, txalak ezin du amaren tripatik irten, eta Aitorrek egundoko alegina egin behar du, txala behar bezala jaio dadin. Beste batzuetan, naturak bere bidea egiten du, eta dena ondo doa.
Aitorren behiak eta txahalak haragitarako dira. Ez dute esne askorik ematen, hasieran txahalak elikatzeko beste baino ez. Urtebete baino zertxobait gehiago igarota, txahalak eta behi batzuk hiltegian sakrifikatzen dira, guk haien haragia jana ahal izan dezagun. Gauza bera gertatzen da etxean jaten ditugun animalia guztiekin. Oilaskoa, bildontxa, txerria eta abar. Animalia guztiak maitasunez tratatu behar dira, bizitza zoriontsua izan dezaten saiatuz. Aitorrek txerriak ere baditu etxaldean. Txerrien senide basatia basurdea da. Txerrikumeak etxaldera heltzen dira, eta oso divertigarriak dira. Alde guztietatik lasterka ibiltzea gustatzen zaie, eta oso kuskuseroak dira. Aitorrek ematen dien pentsua jaten dute, eta landetan aurkitzen duten beste gauza asko ere bai. Oso garbiak dira, eta ez duten ez izerdirik egiten, alduten guztietan, lokatz putzuetan sartzen dira freskatzera. Beti ibiltzen dira kuadrilan. Fruitu guztiek haziak daramatzate barruan. Atera eta gorde egiten dira udaberria heldu arte. Orduan, lurrez betetako loreontzi txikietan sartzen dira. Loreontzi horiek hazitokiak deitzen dira. Ureztatu egin behar dira, eta eguzkiak ere eman behar die, lehen landareak irten daitezen. Gero, landare horiek lurrean landatzen dira, haz daitezen eta fruitu berriak eman ditzaten. Pedro, Aitorren aita, hortua prestatzen hasten da landatzeari ekiteko. Gorotza bota behar da behien kaka alegia, lurrere elikadadin. Aurten, tomateak, piperrak eta letxukak landatuko ditu. Lurrean sartuko dituen landareak bertoko hazietatik sortu dira. Modu horretan, hortuko produktuak gozoak eta osasungarriak izango dira. Aurten, gereziondoak fruitua eman du jada. Aitorrek ez du produktu kimikorik erabiltzen zelaia kongarritzeko. Gorotza botatzen du, belarra indartsuago eta oparoago irten dadin. Eta modu horretan behintzat nutritiboagoa izan dadin. Batzuetan, ekaitza dator eta euri asko egiten du. Ondoren behar bada, zeruan ostadarra agertzen da. Aitorren lagun batek, Martinek, ardiak ditu. Udaberria heltzean, ilea moztu behartzaile, bero handirik izan ez dezaten. Ardien
artilea deitzen zaio. Artilearekin galtzerdiak, jakak eta arropa asko egin daitezke. Orain ardiak pozik daude freskoago dabiltzata. Orrazkerau moda-modan dako denboraldi honetan. Pedikuro zerbitzua ere badago. Ea, urrengoa! Patxik eta arkaitzek ere ardiak dituzte. Eta egunero jezten dituzte, jezteko makinarekin. Makina, giza eskuen ordez egiten du lan. Baina seguruenik, ardiek nahiago izango dituzte, patxiren edo arkaitzen eskua. Ardien esnea, gazta eta gatzatu gozo-gozoak egiteko erabiltzen da. Udaberriaren hasieran, Aitorrek laguntza ematen dio bere lagun Migeli, eta elkarrekin behiak larre berdeetara igotzen dituzte. Bakeroen film bat irudi. Bidea luzea da, eta beiren batek aurrea hartu nahi du. Atsedentxo bat eta ekin berriro. Behiak bueltaka eta bueltaka dabiltza. Eskerrak bat sartu egin den eta beste guztiak ere atzetik. Lortu dugu! Asko direnez, marka bat egiten zaie, jabe bakoitzak jakin dezan zein diren berea. Markak ez dien min handirik egiten, oso azal gogorra dut eta. Zaldiek erreka zeharkatzen dute. Baten bat uretara erori eta murgilaldi ederra egiten du, baina aurrera jarraitzen dute. Aitorrek behiak askatzen ditu. Modu horretan, negua kortan igaro ostean, belar berdea jan, eguzkia hartu, korrika egin eta jolastu egin dezakete. Ea gaizaren behiak kortara bueltan ekartzeko, Aitor! Munduko beste leku batzuetan, behiak beste arraza batekoak izaten dira, eta hango baldintzetara egoten dira egokituta. Argalakoak dira, baina oso gogorrak dira. Zezen indartsuenek hortuko lanetan laguntzen dieten nekazariei. Hemen, leku batzuetan, idi probetan hartzen dute parte, jakiteko ea zeinek duen indar handiagoa harri handiak arrastaka eramaten. Untxi hauek duela gutxi jaio dira, eta neba-arrebak dira denak. Batera egotea gustatzen zaie, eta oso ile leuna dute. Oso politak dira. Aitorrek oiloak ere baditu etxaldean. Ez daude kaioletan, eta aurkitzen duten janari guztia mokokatzen dute. Oilarra Popeye deitzen da. Hegaztiak, oiloak adibidez, animalia obiparoak dira. Arrautzetatik jaiotzen dira.
batzuk ernaldu egiten dira eta inkubagailuan sartzen dira, beroa emateko eta txitak jaiotzeko. Naturan, hegaztiek berotzen dituzte arrautzak beren gorputzen beroarekin. Hemen, inkubagailuak egiten du lan hori. Txitatxoak arrautza oskola apurtzen du eta horrela jaiotzen da. Hasieran itsua da eta lumak gutxi ditu. Amari deitzen dio, berak zaindu eta elika dezan. Hainbeste lanen artean, hortuko lanen eta kumeen jaiotzen artean, uda heltzen da. Egunak gero eta beroagoak dira, eta aitorrek oporraldiren bat ardezake, baldin eta auzokideren batek etxaldea zaintzen badio. Honek garaunak elurrien sartu ezkero, urrengo urtien fugia dake.